jarraian, bizkat igual orain arte komentatu detena, bizkat igual hortan sakonduko, hainbat idei planteatuko ditut, batez ere, lotuta azkenengo urtetan bideratu ditudan beste pertsona batzuekin eta beste pertsona eta erakundeen diruz eta laguntzarekin zuzendu ditudan bi proiektuekin lotutako ideiak izango dira, ez? Dena den, hasi aurretik, iruditzen zait, ez dut esan, eskerrak eta zorionak eman ditut, baina, aipatu nahi nun ere, importante iruditu zaidala, garai honetan kokatzea jardunaldi hau, da pixkat data bitxia, badakit, baina aldi berean temporadaren hasiera da. Orain egiten dugu denok nik uste, alako, ez dakite, desio honen zerrenda, kurso berriari begira, eta iruditzen zait, puntu horretan gaudela, temporada berri bat, ilusioarekin, segurazki, eta orduan, iruditzen zait ere, asmatu dezuela ere, datarekin, eta hori azpimarratu nahi nun. Eta, ni hitzaldi honekin, bi helburu edo ditut, alde batetik, lehenengoan ez naiz bereziki zentratuko, pixkat aurkeztu, komentatu, ez da izango hitzaldiaren olagai nagusia, baina bi proiektu horien berri eman, gerozeago komentatuko ditugunak, hori parte hartu dut bi proiektu desberdinetan, azkenengo 5-6 urtetan, kirola eta euskara uztartzen zituzten eta dituzten proiektuak dira, eta zeharka aipatuko ditut. Aipatzen dut, eta esaten dut hau, nolabait nire hausnarketa hortikan edaten duelako bi ikerketa hauetatik. Orduan, gaur esango ditudan gauzak, oinarrituta daude ikerketa horietan. Orduan, hau izango zen lehenengo helburua, pixkat zuek ezagutzea proiektu horiek, baina, bigarren helburua da komentatzea, partekatzea proiektu horietan ikasitakoa. Asko ikasi dugulako, batez ere kirol eremutik, edo kirol eremuaren inguruan, orduan hori, idei batzuk partekatu nahi ditut, ezagutza horretatik, edo ikasitako horretatik, eta gero, gako batzuk, ezakit, bizkabte, ni egindetarik eta, ze esan, klubei, etorkizunari begira, nahi dutenak zerbait egin, euskeraren inguruan, zer egin, zea proposamen, aholku, edo, ez dakit, 3 gauza hauek, batez ere, azkenengo bietan zentratuko naiz. Partekatu nahi ditut ni jasotakoak, esperientzia horietatik, eta gero, hori, gogoeta batzuk baita ere plazaratu, eta aholkuak ere ez dira, proposamen, edo. Lehenengoa, kokatu pizka bat bakarrik, zein izan da nire ibilbidea, nire esaten detenean, ni eta nire taldea, ikerlari taldeak, eta nirekin edo gurekin batera aritu diren erakundek, eta tartean Aldundia, tartean Eusko Jaurlaritza bera. Lehenengo proiektua Dereduko kirola zuen izena, batzuentzat igual ezaguna izango da, 2016an jarri genuen martxan, 2018an amaitu zen, eta gero, eman diogu jarraipena bigarren proiektu batekin, Euskara Kirolkide du izena, eta, oraindik martxan dago proiektu hori, hasi ginen lanean Euskara Kirolkide egitasmoan 2020an, eta, aurten amaitu behar genuen, baina, segurazki luzatuko da 23 arte. Hau ezin dut esan seguru, baina, hor gabiltza. Bi proiektu antzeko eta desberdin, egia esateko. Bien lotura da euskera, argi dago, eta kirola. Eta euskera eta kirolaen arteko harreman hori da, bi proiektuen artean dagoen lotura. Baina, nik esango nuke abiapuntua, baten abiapuntua eta bestearena oso desberdina esan zala, eta hau azpimarratu nahi dut, zen, hori hasten da gure ikaspena, ez? Aipatu de lehenengo proiektuaren izena zan Dereduko kirola. Eta izenburuan bertan agertzen danez, nik esango nuke eskola izan zala abiapuntua proiektu horretan. Asko laburbildu ze, eta nabardurak egin beharko nituzke, baina denbora asko ez dagoenez, ez ditut egingo, baina, ulertu ere pizkat orokorrean, ideia zan nola egin dezakegu
D-eredua, eskolan, garatutako D-ereduan, nola egin dezakegu kirolean txertatzeko. Hori zan proiektu horren helburua, orokorrean. Eta, klaro, guaz eginen lanean, eta segituan konturatu ginen, genekien noski, baina, ja, pixka bat datu jasoketa eta lekuan lekuko lana eginez, konturatu ginen, eta nahiko evidentea da, baina, kirola eta eskola, bi errealidade oso desberdina direla. Badute lotura, eta badute elkare harreman, eragin, baina oso errealidade oso mundu desberdinak direla. Antolaketari dagokionez, noski, egiturari dagokionez, zeregina dagokionez, eta gero batez ere gazten ikuspegitik bi mundu oso desberdina dira. Eskola da kartzela, asko, ez da gitez, karikatuzatuz, orokortuz, eta kirola da gozamena orokorrean ere. Orduan, bi uniberso oso desberdina dira. Orduan, amaitu genuen, pasaziren hori 3 urte, eta gure ondorio nagusia izan zen, kirolak ez du D-ereduri behar. Hori izan zen ondorioa. Kirola beste zerbait behar du. Ezin dugu, bi mundu horiek konparatu, ezin dugu eskolan funtzionatu duena kirolean, ezin da, eta hori izan zen ondorio nagusia. Hola esan da, ematen du, baina hau bota genuenean pertsona batzuen aurrean izan zen shock moduko bat. Eta, horren azpian dagoena da, eta aurretik ja aipatu dut, pizkat, egin behar dugu, eta ez da erresa, ariketa bat txip aldatzeko. Zein dugu konturatu ginen lehenengo esperientzia horretan, etengabe ari garela konparazio hori egiten, ez? Entrenatzailea, irakasle bezala, ez ahaztu eskola badu bere lana, eskola egiten ditu bere lanak, ahaztu. Hori izan zen lehenengo ondorioa, importantea, lehenengo ikaspena guretzako ere, eta bigarrena, kirolaren potentzialidadeaz jabetu ginen, euskerari dagokionez. Ikusi genuen, zela eremu bat oso interesgarria, aberatsa lan egiteko, egia da, ezin dut etorri eta esan, ez da ezer egin euskera eta kirolaren inguruan, ez da egia, egin dira gauzak, baina nik esango nuke ikusita hori kirola gizartean duen pisua eta nabaria da, maila mikrotik hasita nazioarteko mailara junda, danean ja gai politiko, ekonomiko, ikusita gure gizartean gaur egun kirolak daukan pisu simboliko, era guztietakoa, esan nahiko gutxi egin dugu, hori euskerarekin, ikusteko nola ustartu, nola, iruditzen zait, gauzak bat dira, esperientzia bat dira, eta elgoi bar da adibide bat, gauzak egin direla, eta ondo, baina iruditzen zait, orokorrean ez dagoela, ez da asko, ez dira izan asko esperientziak, ez da izan asko egindan ikerketa, iruditzen zait, hau importantea dela, eta baina aldiz ikusi genuna izan zen kriston potentzialidadea dagoela. Orduan, honekin lotuta, ahaztu egin dut PowerPointa, normalean, hori gertatzen zaita askotan. Hori, gure abiapuntua izan zen, antropologian nahiko klasiko den liburu bat, Guizinga da autorea, eta, liburu oso interesgarria da, komplejoa ere bai, baina, guk hartu genuen ideia bat, jartzen dana, kirolean, bera esaten digu, dena da posible. Kirolean murgiltzen garenean, beste mundu batean sartzen gara, eta hor, emozioak, Ramonek aipatu ditu, baina, ez da sakondu hortan,
kirolean jolasean bezala, Huizingak egiten du paralelismo asko, hemen badakigu euskeraz daukagu dikotomia hori, jokoa eta jolasa. Eta Huizingak askotan konparatzen du kirola eta jolasa. Eta ni beti jartzen dut adibide berdina, ume txikiak jolasean daudenean, asmatzen dute mundu bat, zeinetan dena da posible. Eta egia da, sartzen dira, eta beste mundua desagertzen da, beraien munduan da. Bueno, gu berreskuratu genuen idei hori, dena da posible kirolean, eta ja azpimarratu detena. Kirola ez da eskola, ez da familia, ez da kuadrilla, kirola da. Eta, ja ipatu dut, ez? Guretzako ikaspen bat izan zen hori, ez? Nolabait aldarrikatzea kirola dala esparru berezi bat, berezko esparru bat, berezitua dana. Baditu bere ezaugarria, bere dinamikak, bere rutinak, bere arauak, eta horiek ikertu behar dira eta ulertu. Hortikan hizkuntz eremura jauzi egiteko. Normalean joera izaten da, banoa, euskera teknikaria, baina Kristina esartu gaizki, eta antolatuko dut kluben bizitza, ez? Euskeraren ikuspegitik. Guk ikusi duguna da, kontrako ariketa ere egin behar dela, edo elkarlanea, baina bederen ulertuta eta onartuta, kirola zer dan. Hori da, ikaspen horiekin abiatu ginen bigarren proiektua, Euskara Kirolkide, eta, ez naiz luzatuko, egin genuen hor plangintza bat, eta, batez ere 2021an aritu gea datu jasoketa egiten, eta urte horretan erabaki genuen, klubetan zentratuko gara, eta batez ere zuzendaritza taldeak aztertuko ditugu. Hartu genituen 6 klub, 2 Bizkaian, 2 Araban, 2 Gipuzkoan, eta gure helburua urte horretan, 21an, izan zen, ulertzea zer da klub bat. Zein ematen du denok dakigula zer da klub bat. Egia da, gehienok izan dugu harremanen bat, kluben batekin. Baina, gero praktikan hori zer da, ez? Zer da klub bat, nola antolatzen da, nola sortzen da, zein da klub baten zeregina, nola egiten gara klub batekoak, nola egituratzen da. Hortan, hilabete batzuk eman genituen, 6 klub hauetan, batez ere zuzendaritza taldeekin batera, ez? Eta orduan gu kokatu nahi genuen gure burua errealidade horretan, kluben egoera ezagutu, kluben errealidadea, gero hortikan ulertu alizateko, klub batean zer egin daiteken hizkuntzarekin, edo nola bideratu, edo, ez? Baita ere ezagutzeko errealidadea, ez? Hizkuntzaren errealidadea kluben errealidadetik. Hori izan zen, pixka bat ariketa, ez? Beste helburu bat, lanketa horretan, klubekin batera egin dugun lanketa horretan, beste helburu bat izan da, 21an zehar, ikustea, zen hau izan zen idei bat, konzeptu bat, D-ereduko kirolaren proiektuaren amaieran agertu zana. Guk ikusi genuen, lehenengo proiektu horretan, klubaren zeregin importante bazan, nolabait, euskerari babesgune bat eskaintzea, edo euskera zaintzea, nahi badezue. Eta honek ez daka zer ikusirik bereziki edo ez bakarrik, zenbat hitz egiten dan edo ez dan hitz egiten. Baizik nolabait, ikusi genuen klubetan, duguk aztertutako klubetan, nolabaiteko giroa sortzen zan, hor erosotasunez eta lasaitasunez euskeraz egiteko, zentzu zabalean. Karteleria, edo hau bestea, edo hauskotasunean ere, hori izan zen hori, idei bat, agertu zitzaiguna gainera D-ereduko kirolaren amaieran, azkenengo fasean, eta orduan pentsatu genuen, hurrengo proiektuan hau garatzea eta aztertzea hobeto. Eta hori izan da,
euskara kirolkiren egitasmo honetan hasieratik buruan eduki dugun idei bat, ez? Noraino klubak izan daitezke euskararen babesgune edo euskararen, zaintzaile, ez? Neurri batean. Hau oso labur komentatuko dut, baina jakiteko 6 hilabetez aritu ginen 9 pertsona, datu jasoketak egiten, 6 klub desberdinetan, batez ere egin genuna izan zen egon klubetan. Zuzendaritza taldekoekin, jaso kluben historia, beraien ikurrak, identidadea, zerekin identifikatzen ziren, jaso beraien errutinak, ikusi partidak, ikusi entrenamenduak. Egun arrunt batean, ze gertatzen da klub batean. Arratsalde batean, normalean arratsaldez izaten dira jarduna. Ezagutu espazioak, ze espazioak, ditu klubak, harremanak, bere mundu soziala, harrigarria da, zue badakizue, baina, klubak irudikatzen ditugu, burbuilak izango badia bezala, baina gero konturatzen gara, zenbat harreman gurutzatzen dira hor, herriarekin, herriko beste elkartekin, beste klubekin. Orduan, mundu hori, harremanen mundu hori ere, aztertu genuen, eta gero komunikazioa. Komunikazioa, barne komunikazioa, eta kanpo komunikazioa. Hauek izan ziren aztertu genituen klubak edo, zuzendaritza taldeak batez ere, bera, Uda, Gernika, Rugby taldea, Amorebieta, justu gainera urte horretan igozan futbol taldea, bigarren maila edo, Gaztedi, Rugby ere bai, eta Judinmendi. Espazio hauetan egon ginen, batez ere hori, zuzendaritza taldeekin. Eta ze topatu dugu, aia pizka bat bukatzen juteko, eta topatu genuen horretatik ze proposamen edo, zer da igual nik azpimarratuko nukena. Esan deten moduan, babesgunearen kontzeptua jarri genuen abiapuntuan, eta abiapuntu horren erdigunean, eta beti esaten den ni, hizkuntzaren erabilerarako, eta hau ez dut esaten hartzen diot Fernando Ramayori, Galizian lanean ari dan soziolinguista bat, berak esaten du, erabilerarako behar da alde batetik ezagutza, eta gero beste aldetik, bera esaten du, behar dira baldintza sozial batzuk. Ez du gehiegi zehaztu eta ni galdetu izan dio. Eta Fernando, honekin zer esan nahi dezu, behitu, hori aztertu barko genuke, digo, gu hortan gaude. Baina bera argi usten du, alde batetik dago erabilera, eta gero badaude beste elementu batzuk, elementu sozialak, esaten du bera, testu inguruarekin lotutako elementuak laguntzen dutenak eta beharrezkoak direnak. Ezagutza badugu Elgoibarren esan dugu, Orduan, guri interesatu zaigu, euskara kirolkiren, eta da zerbait ere hemen pentsatzeko, zentzu dira beste elementoiek, testu inguruarekin lotutakoak, elementu, baldintza sozial, kulturalei lotutakoa, zentzu diren, elementoiek. Gu, manatu dugu pizka bat, babesgunearen kontzeptu hori eta kluben errealidadean kokatuta, 3 esparru edo 3 azpi eremu edo, ikusi dugu pizka bat babesgune horren kontzeptua. Eta hori, pizka bat, hau pizka komplexua da, baina saiatuko naiz ni azaltzen eta argiago geratzen dan, badago parte bat, igual gehiago zuzendaritza taldeekin lotura daukana, eta hori da berezikigu aztertu duguna eta argi ikusi duguna, eta da testu ingurua, eta horrez, giroa, Orduan, importantea da, klub batean sortzen dan giroa, eta hori ikusi dugu oso importantea dela klubetan, Hasi historiatik, hasi klubaten ikurrak, nola saiatzen diran klubak ere, giro bat sortzen klubetan, eta orduan, interesgarria da, horretaz ere, giro horretan, euskera ze presentzia daukazen, guk ikusi dugu, guk aztertu dugu klubetan, euskera oso presentea egon da kluben hasieratik gehienetan.
oso barneratuta dute. Esaten dute, gure, ez dakit ikurra, baina gure ikurren bat bada, ez? Orduan, beraiek hortikan ere garrantzia ematen diote. Askok esaten dute, batzuk ere, igual lehiatzen dute kanpoan, ez? Eta gu kanpora juten garenean, euskera bada, ez? Zerbait bereizten gaituena. Orduan, ikusi dugu, giro horretan baduela pisua. Eta orduan, horretaz, nik uste jabetzea importantea dela, ez? Lotuta identidadearekin, lotuta, bestela ludikotasunarekin, euskera oso lotuta dago kantuekin, kluben erezerkiekin, horretaz jabetzea, ez? Orduan, ikusten dugu, nolabait, egituratik, zuzendaritza taldetikan, importantea dela hori, aztertzea egitura horretan, antolaketa lan horretan, koordinazio lan honetan, errutinetan, errutina asko gertatzen dira klubetan, gauza asko errepikatzen dira, eta gero, beraien paper horretatik, gaztetxoak batez ere, akonpainatzen direnean, hortatik, pixka bat, lan honetan, ze pisua dauka euskera, ze lekua, orain arte daukana, eta baita ere, etorkizunean ze piso eman nahi zaion. Orduan, hori litzateke nolabait eremu bat. Bigarrena da taldea, talde jarduna. Gu, batez ere, klubak aztertu ditugu, bigarren fase honetan, euskaran kirolkiden ezain beste, baina ereduko kirolean, funtsezkoa izan zen taldea. Klubakoitzean hartu genuen talde bat, kirolari talde bat, ez? Eta hor ikusi genuena, izan zen, taldeak, ez dakit, saskibaloia, ez dakit zenbat klubatek, ez dakit zenbat talde izango ditu, ez? Gu, horietako batekin egin genuen lana. Baina hor ikusi genuen, talde moduan, erabakiak hartzen badira, talde moduan, hausnarketatxo bat egiten bada, guk provokatu genuen hausnarketa hori gazteekin, provokatu genituen gazteak erabaki batzuk hartzeko, horrek ere emaitzak ematen dituela. Ez hainbeste ni pertsonalki ze erabaki hartzen dut, ze erabaki hartzen duten hizkuntzarekiko edo euskerarekiko, baizik, talde bezala, eta honek abantaila dauka besteak beste lana banatzen dalako. Ez dela bakarrik nire ardura denon artean banatzen da. Hori gaztei errezago egiten zaie. Orduan, talde moduan irudikatzen badute erronka, eta gu jarri genitun erronka batzuk talde hauetan, sartzen dira, talde bezala. Orduan, hor ikusten da beste eremu bat lan egiteko. Eta gero norbanakoa dago, kirolari bakoitza edo gazte bakoitza. Eta nik uste dut hemen, erronka dala, baita ere, hau errez esaten da, badaki gero, bilatu behar dira formulak hau dena praktikan jartzeko. Baina, ezakizuei, niri gertatu zait, seguro zuei ere bai. Izena ematen badegu, hurrengo urtean, hasiko naiz, ez dakit, yoga egiten, ez? Jute naiz, ematen dut izena nunbait, ez dakat ideiarik, zerotik abiatzen naiz. Ikasle bihurtzen naiz. Ni eukidezaket ez dakize titulo, ez dakize, baina jogari dagokionez ez dakat ideiarik, zerotik abiatzen naiz. Ikaslea bihurtzen naiz. Eta nik uste dut, hau dela zerbait ere interesgarria dana. Nolabait transmititzea gazte hoiei edo kirolariei, honek ez daka zer ikusirik eskolarekin. Bai? Kirolean euskeraz zerotik abiatzen zara. Ez ditugu azterketa jarriko, ez ditugu nota jarriko, hemen gaude denon artean ikasteko. Bakoitza daukanarekin. Bai, orduan, zen orokorrean kirolean gaude ikasteko. Orduan, gaude berez goaz ikastera. Ez? Eta entrenatzaileak, doaz, erakustea, formatzea, ez?
dimensio zabal batean edo modu zabal batean. Orduan nolabait, ikuste dut hori dela idei ere oso interesgarria, ez? Zerotik abiatzen gara. Honek ez daka zer ikusirik eskolarekin. Orduan, hortikan ereiki. Eta hortikan, nolabait, bakoitza bilatzea, bere ikasle identitate horretatik, nola jun, ez? Garatzen. Eta nik esango nuke kirola dakala beste zerbait, eta gure esperientzan hau da ikusi duguna ere. Dago guztiz lotuta praktikarekin. Eta ze polita dan ikustea nola kirolean, hizkuntza, euskera eta praktika bat egiten du. Ez? Ni daukat pilota, tori. Bai? Orduan, hizkuntza eta ekintza batera doaz. Ez nago hemen eserita memorizatzen zerbait gero errepikatu behar detena. Da, hizkuntza doa nire mugimendu, nire gorputzarekin, nire espresioarekin, eta guk ikusi duguna da horrek potentzialidade handia daukala. Hori eta gero beste bat, kirolean asko errepikatzen da. Errepikatu, eta errepikatu, eta errepikatu. Horrek ere ematen du aukera, euskera praktikatzeko. Berriz errepikatu. Bai, orduan hau da beste elementu bat, importantea dana, ez? Nola erabilera hori, lehen osaten nuena, ez da eskolako erabilera, ez nago eserita, ez nago memorizatzen, ez nago idazten, ez nago errepikatzen, ez nago buruz errepikatzen, nago ekintza batean, nago lagunduta beste pertsona batzuekin, tresnak daude, ez nago ni bakarrik zutik beldurrez bestei begira niri, nago pilota batekin, nago kide batekin, orduan, azkenean, azpimarratu nahi detena eta dauka lotura berriz, nik uste dut gaur ekarrieten mantrarekin, txiparen aldaketa horrekin, eta pentsatzea hori ez. Abiska bat, kiroletik, zer egin eta nundik begiratu hizkuntzari ez. Orduan, bukatzen juteko ez. Eta gure ikaspen horretatik, alde batetik hori, ez? Zuzendaritza taldeak, kluben egitura, pixka bat, nik uste dut, dala pentsatzea, ez? Zein dan gure zeregina? Bata, beste asko egon daitezke, nik uste dut dala, heldulekuak sortzea eta finkatzea. Euskararentzako heldulekuak. Izan giroa, izan karteleria, baina heldu leku horiek. Sartu bezain pronto, kirolarik edo gaztek, segituan edukitzeko heldu leku horiek. Hori da, nik uste dut, ez? Bigarren maila horretan, talde maila, nik uste dut, benetan hor kriston aukera daudela, talde adostasuna, taldean erabakitzea, taldean erronka jartzea, helburuak, kirolari bezala, talde bezala eta hiztun bezala. Ez? Eta baita ere hori, denon artean egingo dugu. Hemen ez dela bakoitza izango du nota bat. Denon artean egiten dugu. Bizkati doi hori ez. Eta gero, kirolaren norbanakotik ere, ez, sentitzea hori, hemen zerotik abiatzen naiz, hiztun bezala. Kirolari bezala askotan gertatzen zaigun moduan, ez? Nobatoa gea. Hemen ere zerotik abiatzen naiz. Eta jokatuko dut daukanarekin. Orduan pixkat hori transmititu, ez? Ideiei. Eta badago aukera bat euskararekin gazte bakoitzak edo ume bakoitza eukidezaken harremana berdefinitzeko, berrasteko. Hori da nire ustez, ez? Orduan, nik uste dut, eta azkenengo pare bat idei edo, nik uste dut kirol eremuari, kirol klubei, kirolari eman berzaiela hitza, eta nik uste dut euskararekin batera, jun behar direla, baina nik uste dut beraiei entzun behar zaiela, ezagutu egiten den lana,
eta hortikan pentsatu, ez? Baina ni benetan harrituta geratu naiz klubetan egiten den lanarekin. Dagoen implikazioa, eta gero hemen aipatu da, ez? Kezka hori etorkizunarekin lotuta. Izugarria ikusten da. Beraiei entzun behar zaie. Orduan, hori iruditzen zait importantea. Gero baitare hori, pizka jasangarria, orain asko aipatzen da, jasangarria, eta klub bakoitza egingo du alduena daukanarekin. Eta gero lagundu behar zaio. Baina hau ez da bikaintasuna, egingo dugu, igual bikaintasuna lortuko dugu hemendikan, baina daukagunarekin, egin errez, egin simple, egin praktiko, ez, esan duguna, ez? Praktikatik, guazen zerrendatzea, gure praktika guztiak, eta ber ze praktikan, txertatu dezakegu, egin dezakegu geixiago, ez, euskerarekin zehatzeko, ez, aurrera egiteko. Eta gero talde lana. Talde lana, gazteak hartzen baditugu taldetan, talde lana klub osoan, ere ez. Osa, zuzendariak ez du, igual zertan den egin behar, edo zuzendaritza taldea, guazen ardura banatzea, eta bakoitzari eman dagokion ardura, eta dagokion tamainan, eta ditugun baliabidekin. Eta momentu honetan, ni horrela ikusten dut, eta ikusten detena da hori, ez? Ba, igual, euskeraren eremutik, euskalgintzatik, edo euskera teknikarien aldetik, laguntza, baliabideak, ez da logikoa hori, ez? Bueno, ez da logikoa, ez dakit ez da logikoa, ez da justoa ikustea, ikusi dugun moduan, kirola gure gizartean, eta gure gizartea esaten dut hemen Euskal Herria, baina hori mundu mailan dakan boterea, dakan pisua, dakan, eta ez dakit, arretan nahikori jarri diogun orain arte. Iruditzen zait, potenzialidade handia dagoela, batez ere, kluben egoerari kaso egiten bazaio eta hortan derreparatzen bada. Bueno, hau da, nire aldetikan. Bakarrik komentatu, dago material pilo bat, Euskarak Idolkideren proiektu osoa emaitzak daude webgune horretan, eta baita ere daude materialak D-ereduko kirolean sortutakoak, eta dago informazio pilo bat norbaitek nahi badu salseatu, hor dago.